Ibarrako udalak alkatarekin batera San Bartolomeko jai nagusien inguruan esaten ari diren gezur eta manipulazio guztiak argitu nahi ditu behingoz. Aurreko urteetan bezala, jai batzordea 2010ko San Bartolome jaiak antolatzeko batu zen. Batzordeak berak talde ezberdinekin hitz egin ondoren, adierazi zuenaren arabera, hauek ez parte hartzea erabaki zuten udalaren jarrera egotziz. Egoera honen aurrean, udalbatzak bere gain hartu zuen egiteko hori, eta udalbatza bera da jaiak antolatzen ari dena, eta ez enpresa bat. Udaleko kideek badakite, euren buruari herria deitzen diotenek, San Bartolome jai nagusietan ez parte hartzeko gonbitea egin dietela ibartarrei. Bestalde, diru laguntzen gaia dago. Alurdantza taldeari, gazte festei, txosnei eta langostino motofestari ere urtero bezala lagundu baitzaie. Udalak adierazi duenez, herriko zati batentzat inoiz ez dute ezer ongi egingo, baina ez da ahaztu behar Ibarran jende gehiago bizi dela eta ez daudela dirua poltsikoan sartzeko, baizik eta guztiona den diru hori ongi inbertitu eta herrian garatzen diren jarduerak Ibarran bizi diren pertsona guztiei zuzentzeko. Ibarrako udalak gezur eta manipulazioekin deskalifikazio pertsonalak egiteaz nahikoa dela dio, 4.300 biztan inguru direla eta guztiek merezi dutela errespetua.